Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri. Martxoa hasten ari gara gaur eta asteari agur esango diogu ostirala da eta edo behintzat gure aldetik astelehenetik ostiralera zuekin gaudelako. Gaurkoan aste honetan izandako ekitaldi bati buruz hitz egingo dugu gaurko elkarrizketan. Jose Cruz Gurrutxaga aktorea izango dugu, irrizikloaren baitan bakarrizketa bat eskaini zuelako esan bezala orain dela egun batzuk. Humorea izenburupean, gero xehetasun guztiak jakingo dugu bere eskutik, protagonistaren eskutik galdu egin baldin bazenuten. Eta gainontzeko edukiei dagokienez, betikoak, has gaitezen. Zer gertatu zen gaur bezalako egun batetan? Hasteko 1869an Boliviak Txileri gerra deklaratu zion, Ozeano Bareko gerrari hasiera emanez. Urte batzuk geroago, 1915ean Ingalaterran emakumezkoen batailoia sortu zen. Titular hauekin hasi dugu martxoa. Iruñeko udalak aurrekontuaren gastuaren 85%ko betetze mailarekin itxi du iazko urtea, 2018a. 9,5 milioiko superabita eta 63,5 milioiko zor bateratua izan dira. 2014 urtearekin alderatuz, bai sarrerak eta baita inbertsioak ere igo egin dira. Iruñeak errekonozimendu ekitaldia egingo du aurrendako plana prestatu duten pertsona eta entitateen lanaren omenez. Izan ere, UNICEFek haurtzaroaren hiri adiskide gisa aitortu du Nafar hiriburua. Desgaitasunaren bat dutenei eskainitako aparkatzeko lekuak erabiltzearekin lotuta dagoen kanpaina bat jarri da martxan. Iruñeko udala eta Kokozenferen eskutik izan da ez da BIP gune bat behar bat da izenburupean. Kanabisaren kontsumo errekreatiboari buruzko eztabaida gizartean sustatzeko asmoz, Osasunak kanpaina bat abiatu du. Adin txikikoei eta gazteei zuzenduta, ekar ditzazkeen ondorio eta arriskuen inguruko informazioa ematen du. Gaur martxoak bat, Altsasuko gazteek hainbat politikarien bisita izango dute. Geroa Baik eta EH Bilduk Osasuna taldeari abala emateko legea mahaigaineratu dute. Goazen gaurko egunkariekin, hasteko Diario de Navarra. Lerroburu nagusian hurrengoa irakurri daiteke. Volkswagen Nafarroak langileria gazteagotzeko bere historiako operazio handiena hasi du. Azaleko irudiak medikuen grebari egiten dio erreferentzia 2500 kontsulta eta 46 operazio bertan bera izenburupean. Diario de Noticiaseko titular nagusian hau dago. Laugarren biktima batek Gareseko zuzentzaileen abusuak 1982 urtera arte mantendu zirela adierazten du. Azaleko argazkian biktimaren bizkarra ageri da. Gara egunkariko titular nagusian, Puigdemontek bermeak eskatu zituen eta Urkulluk bere intuizioa eskaini zuen. Azaleko argazkian Xabier Arzalluz agertzen da, atzo zendu baizen. Izenburu hau jarri dute, benetako liderra mendiko botekin zein gorbatarekin. Hedabide euskaldunetara pasako gara eta berria egunkariarekin hasiko gara. Xabier Arzalluz ikusten da azaleko espazio handia betetzen du eta izenburu honek laguntzen du. EAJaren aginte makila. Alboan eskuinean zutabe batetan bilduta gainontzeko edukiak. Hasteko, Puigdemont beti negoziatzeko prest egon dela nabarmendu du Urkulluk epaiketan. Horren azpian, kirolari dagokionez, Pilota Federazioak atzera bota du Bizintxo Bilbaori ikurrinarengatik jarritako zigorra. Kulturara pasako gara azpiko berri honekin. Lisabo eta animalia berriz altxatu zen edertasun bila. Bizigiro atalean, Sanzar Sharma ikertzailearen esaldi bat dago. Nerbio optikoa berriz osatzea lortuko dugu.
Kulturara bueltatuz, Jose Luis Otamendik disoluzio agiriak aurkeztu du, gaur behar ditugun hitzen bilaketa bat. Iritzi artikulu bat dago horren azpian, feminismoa ez kapitalista izango da edo ez da gailenduko izenburupean. Araski Espainiako kopatik at geratu da aurreneko kolpean, dio azkenengo albiste batek kirolari dagokionez. Amaitzeko Euskal Herria irratiko webgunera joko dugu. Mendetasunean itxaron zerrenda ezabatu dute azken 4 urteotan, dio lehendabiziko albisteak. Ondoan beste bi berri, preso dauden Altsasuko gazteek politikari zenbaiten bisite izanen dute gaur, eta amaitzeko La Pamplonesak Arrosadian izanen du plaza bat. Goazen Iruña herriko agenda ikustera. Martxoaren 3 arte Iruña eta Barañaingo taberna ezberdinetan, ogitarteko txikien eta arkakusuen bigarren txapelketaren baitan lastaketak eskainiko dira. Bakoitzak 3,50 euro balio du. Igandera arte Baluarte jauregian, Estok eta Iruñeko merkataritzaren 13. azoka eskainiko da. Bihar goizeko 12etan Iruñeko Gaztelu enparantzan, Nafarroako 34. mus txapelketa ospatuko da. Bihar arratsaldeko 8etan Gaiarre antzokian dantza ikuskizuna erritu izenburuarekin. Sarrera 18 eurokoa da. Amaitzeko bihar gaueko 9etan Zentral Cafe antzokian Esne Beltzak eta Pupiles musika taldeek kontzertua eskainiko dute 10 euroko sarrerarekin. Gaur eguzkitsu egongo da, goi laino batzukin ipar haizea arratsaldean indartu egingo da. Temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Larunbat goizean lanbroa eta lainoa nagusi, eguzkitsu goizean goiz laino batzuk agertuko dira. Goizean mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean aldakor, gauean hego-ekialdetik finkatuko da. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Izotza egin lezake. Iruña herriko albisteen txanda, has gaitezen Atarrabiarekin. Aurtengo zirkulazio udal zergari dagozkion ordainagiriak igorri egin dira. Borondatez ordaintzeko epea martxoaren 25ean itxiko da. Informazio eta xehetasun guztiak udal webgunean, Atarrabiako konsistorioaren weborrian. Bestalde, Atarrabiak martxoaren 8ean ospatuko den emakumezkoen nazioarteko egunaren inguruko sentsibilizazio kanpaina abian jarri du. Pasadeen asteburuan esate baterako egun feminista izenburupean jardunaldi bat ospatu egin zen hirian. Kausa honen inguruan gizartea sentsibilizatzeko. Hurrengo ekitaldia martxoaren 5ean izango da dokumental baten proiekzioarekin. Arratsaldeko 7:00 izango da kulturetxean doako sarrerarekin. Berri gehiago Atarrabian, gaurtik martxoaren 15era bitarte gazteek udako kanpaldietan izena eman ahalko dute. Datak, prezioak eta bestelako xehetasunak udal weborrian zintzilikatu egin dira. Atarrabiarekin amaitzeko gaur eta bihar martxoaren 1 eta 2 alegia inauteriak ospatuko dira hirian. Gaurko egunari dagokionez, ostirala martxoak 1 arratsaldeko 8etan kale jira bat ibiliko da herriko kaleetatik. Biharko programa edo egitaragua luzeagoa izango da. Goizeko 11etan beste kale jira bat irtengo da Gaztelekutik, eguerdian bazkaria egingo da eta bukatzeko arratsalde eta gaua aldera
Ekintza ugari, zumba, mozorro lehiaketa eta karaokea besteak beste. Hori da guztia Atarrabiari dagokionez. Bukatu dezagun Iruñeko Nafar hiriburuko berriekin. 2 emakumezko eta 4 gizonezko osatutako talde bat 6 langile osotara beraz, hauteskunde kontsultarako materiala udal lokaletan prestatzen ari da. 3 hilabete eta erdia ibiliko dira lanean Iruñeko udaletxearentzat. Apirila eta maiatzeko bozketa prozesurako dena prest egon dadin. Berri gehiago Iruñean. Astelenean hasiko den 40 urtetik gorako pertsonendako kirol programan toki libreak gelditzen dira, apuntatu nahi izanez gero. Astean bitan burutuko da, martxotik hasita maiatzera bitarte. Izena emateko 010 telefonora deitu daiteke. Hori baino lehen, bihar larunbatarekin martxoaren 2an, Arrosadia auzoko Ebro Ibaia plazak izenez aldatuko du. La Pamplonesa deitzera pasako da. 2010 urtean enparantza eratu zenetik deitu da Ebro Ibaia. Aldaketa hau udalaren erabakia da. Konsistorioak fundazio musikala La Pamplonesa omendu nahian egin du. Aurten La Pamplonesaren mendeurrena da eta. Ofiziala egiteko bihar martxoaren 2an larunbatarekin eguerdiko 12etan talde musikalaren hainbat parteideen presentziarekin inaugurazio ekitaldia egingo da. Izena adierazten duen xafla jarriz. Goazen Jose Cruz Gurrutxagarekin. Aktorea aste honetan Iruñean izan da eta umorea bakarrizketa eskaini du. Aste honetan Jose Cruz Gurrutxaga aktorea irrizikloan izan da umorea deritzon bakarrizketa eskaintzen eta gaur xaloan dugu. Arratsaldeon eta ongetorri. Bai, arratsaldeon. Gustua. Bai. Zuekin. Posten naiz. Orduan, esan bezala, asteazkenean izan zinen, bai, Nafarroako antzerki eskolan. Bai, alaxean egon ginen. Bueno, egia esatera, nik elkarrizketa egin behar nuen, saioa baino lehen, ez da, aste artean, baina bueno, gaixorik egon nintzen, eta egia esan ezin izan nuen etorri, baina bueno, emanaldia bentsat egin izan nuen, eta egin nuen, eta gutxienez bentsat elkarrizketara, gaur hemen etorri gara, ez da. Eta, hoxe, egin genuen, eta ondo. Eta hobe zaude osasunaren aldetik. Bai, karo, ez dela, negoen sukarrakin eta horrela, eta porru bat egin da, hon nintzen aste artean, eta aste artean genuen zita, eta que desastre. Baina, bueno, hori hobetu zen, gauean horre izerri pila bat gota genuen, oliaskoa bezala, eta, bueno, mejoratu ginen, eta, bueno, bentsat emanaldia egin ahal izan genuen, eta premieran. Bai, azkenean elkarrizketa horretarako zen emanaldiari buruz hitz egiteko. Hori da, orduan jendearek ikusten duenen esango du, ikusi nahi dut, horrengo bat izan markatu, pasatu da. Umorea deritzon bakarrizketa. Bai. Eta, denetarik hitz egiten duzu emanaldian, ez? Bai, ikuskizuna da stand-up komedi deitzen den formatu hori, ez da. Zer dan hori, ez dakienantzako, da Club de la Comedia deritzen formatu hori. Hau da, mikrofono bat eta tipo bat horrean tontakeria kontatzen. Hoi da formatua, ez? Orduan ez da ez antzerkia, ez dauka ez testu baten babesa, zu hor, zure goza kontatzen, ezta? Eta baita ere, zer kontatzen den ere, estilokoa da, ezta? Eguneroko bizitzan oinarritutako gauzak, batzuk badira, norberaren esperientziatik abiatzen diren istoriotxoak, pixka bat esageratuta buelta bat eman eta humorez ikusten dituzunak, eta beste batzuk bidean agertzen diren bidean okurritzen zaizkizun tontakeria batzuk, txiste moduan edo funtziona ditzakenak, eta hori guztiak horrelako batura bat egin, eta hortxe, eskaini eta jendeak ordu bete atxekin bat pasa dezan. Orduan, emanaldi bakoitza ezberdina da, improvisatzeko lekua dagoelako? Improvisatzeko gutxi, egia da, bai gustatzen zaidala niri, ahal dan neurrian, publikoarekin harremanetan sartu pixkat, norbaitekin sartzen zara, edo ez daki zer, eta batzuetan ematen du aukera zerbait berria sartzeko, edo, segun ze pasatzen da, ezta? Baina ez, gidoia gutxora egina dago, eta, hortik jarraitzen dugu, ezta? Gero hori esaten dizute beti ere, gauzatxo txiki batzuk edo badia betire
sartzen direnak, edo aktualidadekoak, edo... Bai, lehenkoan nuen sartu, baina sartzekotan egon nintzen, ze momentu baten emanaldian, asteazkean izan zen, eta momentu baten emanaldian, zuhort zaude bero zure historia kontatzen, da, pun, Kriston Felipe atera zen dut, pun! Eta pentsatzen duen, jode, baina Felipon, eta hau guztia, pentsatzen duen emanaldian, eta Felipon, eta pentsatzen duen, Felipon, gaur albistetan agertu dana, arko dipini duen Felipon, hori bai dela Felipon, lau metrotako, baina momentu batean harrapatu ninduen holako, eta azkenean nuen esan, baina olako tontakideak, eguneko aktualidadean pasatzen direnak ere, nolabait sartzen balin badio, sartzen dira, ez? Baina azkenean nuen esan, baina eszenatokian hori buruti pasatu zitzaidan, ez? Felipon, arko nipini dutena, erretzeko. Bueno, agian urrengorako prestatu dezakezu, hori bapatekoa izan zen, ez? Bai, baina, hori, olako gauzak, ez? Baina, euskal, igual urrengo baterako erabiltzen dugu, ez? Orduan, gaurkotasunari buruz hori hitz egin daiteke, baina ere zure bizitzan edo esperientzia pertsonaletan horrelako gaiak ateratzen dira, ez? Bai, normalean bai, ez? Osea, Club de la Comediakoetan horrela izaten da. Jo, ni gogoratzen naiz nola jouten ginen oporretara ez dakit nora. Eta han, da horan hasten zara, gutxora era mundu guztiari gertatu zaizkion gauzak kontatzen, modu esageratu batean, eta jendeari identifikatuta sentitzen da, zuri gertatzen zitzaizun horrekin, eta orduan hortik dator humorea, ez? Hortik datorren humorea da gehien bat hau, eta niri ere hortik dijo, eguneroko bizitzako kontuak, ez dakit, nik aita naiz gurasoa, osea, semeak ditut, eta orduan, semeen kontuak, gero, gurasoen harremanak ere bai, gero, bolako gauzak, pixka gero humorez ikutu, eta, pixkat esageratu, eta gero buruari parra egin pixka bat, hori da kontua. Eta nolakoa da horrelako saio bat prestatzea? Oso zaila, esango nuke. Bai, egia da. Izan daiteke aktore bezala eta nik izan duen esperientziarik gordinena. Honekin esan dutena da, normalean, eta denetik egin dut antzerkian, ez da, baita ere monologoak ere bai. Baina, adibidez, bakarrizketa bat antzerkikoa beti daukazu babes bat, ez? Beti daukazu testo bat, edo dezakezu norbaitek idatzi duen testo bat, edo personaje bat, edo jantziak, edo eszenografia, badaukazu babes bat, ez? Baina kasu honetan zara zu, bakarrik, zu zeure tontakeriekin, eta oso gordina da, ez? Osea, zaude erabat salduta, bilustuta zaude, ez daukazu babesik inondik inora, ez? Eta zentzu horretan oso gordina da, jendearen reakzioa, jendea oso gorra da. Gero, zentzu berean oso aberasgarria da, ez? Karo, oso ondo funtzionatzen duenean, divertigarria da, eta zentzu horretan oso eskergarria da, ez? Baina gogorra, esperientzia bezala, prestatzeko bezala oso gogorra da. Gero, neurri hartzen diozunan, disfrutatzen duzu pila bat, ez? Zer, gara, eraman erresa da, edozein lekutan egin dezakegu, oin irrizikloan egin dudan bezala, ez dakit, beste batzutan ere egin izan dugu, afari baten ostean, edo, ez dakit, Euskararen egunea dala, eta ez dakit zer elkartek bazkari bat egiten dut. Venga, han bukaena, jungo gara, eta ingo deu. Osea, ez dugu ezerre behar, mikro bat eta norbera, ez? Eta orduan, zentzu horretan oso eraman erresa da, eta ondo. Orduan, publikoarekin sortzen den konexioa ezberdina? Bai, nik uste dut baietz, ze oso zuzena da, oso zuzena da, zara, zu eta zu kontatzen dituzun gauzak, ezta? Osea, azken finean da, ez dakit nola esan, izango balitz hori, antzerki bat demagun, ez? Ja, ikusleak ere badaki hor testua dagoela, eta antzesten ari zarela testu bat, ezta? Kasu horretan ez da hori, zara zu historia kontatzen. Eta engantzatzen baduzu da superguai, eta, engantzatzen espaldin baduzu, normalian ez da pasatzen, baina engantzatzen espaldin baduzu, tipo maxoso, ez dakit ze pentsatuko duten, auskalo, baina zara zu, ez da, zentzu horretan oso berezia da. Estua, ez? Distantzia hori apurtzen da. Bai. Horregatik, ez dakit, baita ere formatu honek eskatzen du nolabaitek, nire esperientzian behintzat, ez dakit, etortzen direnean ezagunak Espainia mailan eta ezaguna diren horiek, antzoki osoa betetzen dute, ez da, baina nik gertutasuna asko eskertzen dut. Nahi gustatzen zait, gertutasuna hor, zuei kontatzea gauzak, ez? Egon izan da, ez dakit nuen, jende pila bat etorri dela, bale. Baina
ez dakit, ni gertuko areto txikiak eta horrela asko maite ditut horregatik, ez da? Hau adibidez oso areto egokia da, antzerki eskolakoa, ez da, Iruñakoa. Bueno, neurri txikitsua dauka, gertu xamar dago jendea, eta hori oso ederra da, ez da. Esperientzia polita orduan, aste honetakoa. Bai, jende gutxi, ez dakit zenbat egongo ziren. Etxean bezala. Baina, ondo, egon ziren, agustora egon ziren, eta nik uste dut momentu atsegin pasatuko genuela. Hori, ez delako izan taula eratzen duzuen lehendabiziko aldia? Ez, hau, batetik bestera, asko mugitu dugu, eta ala segi dezala. Bai, eta hori, azkenean duena, antzerkiak duena da hori, ez? Esperientzia lehena aipatu egin dut, esperientzia bakoitzaz berdina dela. Jende kopurua aldatzen da, jendeak, baina nola deskribatuko zenuke momentu horiek antzestearenak? Antzestearenak? Zer buruz ari zera, antzestu zer? Bai, bakarrizketa egiterakoan... Stand-up komediko hau esan duzu, bai. Bueno, esan duzu, hurbiltasun oso kontaktu zuzena sortzen dela, eta balduzu ez dakit pasadizoren bat, edo nolakoa izan da antzezpen bakoitza? Eman dudan lekuetan, esan duzu? Bai, orain arte. Esaten dizut oso desberdinak, batzuetan izaten da, lenguan bezala ez da, bada antzoki bat, ez da, eta azken finean horrek ere, bukatzen danean ikuskizuna, txalo egin, ze ondo, eta gur, da, bakoitza bere etxera, ez da, baina egin izan dudanetan, beste leku gertuago batzuetan, adibidez beste elkarte horretan, edo ez dakit, askotan gertatu izan da, ez oso gertukoa izan dela, gero beraekin geratzen zara zerbait hartzen. Eta horiek sortzen du horrelako giro polita, ez? Eta bai, oso atsegina da zentzu horretan, ez? Eta nola animatu zinen formatu zaldatzera? Bueno, aldatu, ez dut aldatu, jarraitzen dut bestearekin ere, baina da beste bide bat, ez da? Gure lanbidearen beste ikuspegi bat. Eta noretan, ia nahi gabe izan zen. Asier da eramaten dituena monologoak eta horrelakoak, bai euskaraz, bai gaztelaniaz, hori hemen Euskadi mailan, Euskadi Nafarroa ere bai, nik uste dut Euskal Herri mailan ere bai. Eta orduan, beha da txipia elkartekoa. Eta beraiek harremana banaukan berarekin, eta beti izaten zian, egin behar dek euskeraz, egin monologoa euskeraz. Zer ikusiko duzu, nola jendeak eskatuko duen, venga, etorri, eta... Orduan, beraiek ez zeukaten hainbeste jende euskeraz egiten zuen monologorik. Eta orduan beti hori izaten zian, da, ni, errespeto handia ematen zian, ez, batez ere, hori, bertigo horregatik, ez, hain da gordina, esaten du, hau, nondik nora, hasiko naiz, ezta? Eta orduan, halako batean tokatu zen, aitzakia etorri zen, euskalteki batetik deitu ziaten esan zaizu, ez duzu zerbait humorekoa izango, eta osak dugu, venga ingo dut, bale. Eta hasi nintzen, eta hori izan zen aitzakia nola baita ere, hastekoa, ez? Eta hori, nire lanaren beste alde bat izango baliz bezala, eta hortxe dago, eta esaten dizut oso aberasgarria da. Azken finean formatu erresa da, eta eraman erresa da, eta gero, normalean beti atsegina da, humorez, ondo pasatzen dugu, danok, eta... Bai, antzerkia, telebista ere egin duzu, mugitu egin zara alde batetik bestera, ze ikasi duzu arlo bakoitzetik? Bueno, gauza asko. Beste arlo bat ere falta zaizu, bikoizketa ere bai. Hori ere bai. Eta, azken finean lana berdina da, esan edetena da. Askotan ez dakit, bakoitzak nola bizi duen ez dakit nik nola izango da hori, baina askotan esaten dut, porque antzerkia, edo telebista, edo zinea, lana azken finean berdina da, zuk interpretatu behar dituzu kasu horretan paperak, baita ere kasu honetan, stand-up komedia honetan ere bai, baina bakoitzak bere berezitasuna dauzka, ez da berdina antzerkian, igual ordubeteko saioan hor zaude, zuzenean, horrek ez daukatzera bueltarik, edo nola egin behar duzun, grabatzeko momentuan, pelikula edo zinema bat, ez dakiz zenbat errepikapen egiten dituzula, eta orduan, halako batean, onak izan behar du, eta hartu behar duzu, ez dakit, personajaren emozioa justu momentu horretan, ez daukazu etorrera bat, antzerkia daukan bezala, orduan, lanbide bakoitzak bere berezitasuna dauka, ez?
Eta, bueno, guzti horiek manejatzea, hori da sekretua ez dago besterik, ez da, bikoizketa bera ere, baita ere interpretatzea da ahotsarekin pertsonaiak eta abar, baina beste teknika bada nolabait esatearren, ez? Azken finean berdina da, baina bakoitzak berezitasuna dauka, ez da, eta hori, bueno, oso aberatsa da aldan neurrian guztiak egin ahal izatea, edo, bueno, bentsat guztietatik zerbait ikastea. Txikitatik amesten zenuen honekin, lan egitea, mundu honekin? Ez, ni txikitan medikua izan nuen. Rekordo hori daukat. Bai, txikitan hori, gero, nik hau izan zen gero, nola esango nizuke, nik ia kasualidadez etorri izan zerbait, ez? Bai, aiatzen danean momentua, zer ikasi behar duzun zure bizitzan, garai bateko kou eta selektibidadea eta hori bukatzen direnean, zer egingo duzu? Ni zer dakit baina, bueno, nik ikasi gehiagire nuen egin nahi. Nintzen ikasle txarra, baina, euskat alperra edo izango nintzen hori bai. Eta ez dakit zer nahi nuen ere. Baina, bueno, bai bentsat gauza ohikoak, ez dakit zenbat ordu pantalla baten aurrean lan egin, edo tailer batean, edo ofizina, horre pereza handia ematen ziren. Orduan, bueno, gero kasualidadez horlako kastinak eta atera ziren, da ni aurkeztu nintzen probatzeagatik, eta gero hortikan, sartu ninduten serie batean, gero hortikan aurrera, hasi nintzen, kotxo, hau prestatu enbarko dugu pixkat, eta orduan, hasi ginen, antzerkiaren inguruko ikasketa, sakonagoak edo egiten, da, hortikan aurrera, lanian. Orduan, mundu berri bat irekitzen zuretzat, bapatean? Bai, nolabait esatearren, bai. Nik horren, egia da, nik nire iraganean, hemen aitona zaharren moduan hasiko naiz. Ni egon nintzen internadu batean ikasten, eta orduan egia da, beti antzerkiak eta egiten ziren, eta ez dakiz, eta orduan, kasualidad izango da, hori gerora, atzera begira esaten, egia da, urtero egiten genuen olako lehiaketak gelen artekoak, antzerkitxo lehiaketak, ez da. Eta irakasleek aukeratzen zituzten zeinek egingo zituzten, ez dakiz, eta urtero beti ni egoten nintzen, hori egia da, ez da. Ez dakit, igual zehozegatik izango zen hori, esate izu gerora, atzera begira kontu hartu nintzen horrekin, ez. Eta, karo, hor bazegoen zerbait, ez, baina nik enuen horrelakorik espero etorkizun batean. Baina bai, kastin horietara, telebistako ETV-ko kastin horietara zerbait aurkeztu behar zela, eta pentsako, jode, ze aurkeztuko epa, nik ez diat ezer egin, edo non zengo epa. Eta pentsatero, bere gaian teatroen, hoxe, argazki batzuk ipiniko ditut, obra bienak, eta horretxe izan zen, ia kasualidad ez, bere ikusi zuten, honet teatro egiten du, personaje kaste bat behar dugu, orduan nik 18 bat urte izango nituen, 18. Eta esan zuten, baitu, serie batean behar dutela gazte bat, venga, egin proba bat. Ramon Baria zen zuzendaria orduan, serie horrena, eta proba egin zidan, venga, etorri. Holaxe hasi ginen, hementxe jarraitzen dugu. Bai, orduan, kontziente ez izan arren, gaitasun berezia beti hor izan da. Gaitasun berezia hori asko esatea da. Bokazioa behintzat bai, nahiz eta gero ikusi. Bokazioa edo, ez tare bokazioa, nik goatzen naiz, hau internoan han geundela, nire, ni bi lagunekin gehien bat ibiltzen nintzen, da bi lagun horiek okurritu zitzaien beraiei egitea, batzutan festak eta egoten ziren, ez dakit, hango patroiaren eguna zenean dolakoak, ez? Eta horren bazkai bereziak egoten ziren, eta beraiei okurritu zitzaien pailasoak egitea. Nik pailasorik enuen ikusi nire bizitza osoan, ez palin maleitz, telebistako noa ziren, Gabi Fofo, Miliki eta Milikito, horiek endutan nire bizitza osoan pailasorik enuen ikusi, ez antzerkirik ere, seguru asko. Eta horiek nahi zuten pailasoak egin, beti pailasoak hiru izaten dira, behaiek biziran eta nahi izan zuten, venga, etorri hirugarrena, eta ni zingo, bale, eta hasi nintzen, beraien gatik hasi nintzen, holako tontakideak egiten. Sin más, berezko hori eta hori, ez dakit, hori asko esatea da, hori ez dakit. Orduan esan bezala trena martxan jarri zen eta horrein arte. Hori, tren martxan jarri zen, da ni nintzen gora eta, onaino jatu geha. Ongi. Eta momentu hauetan, hori, umorea bakarrizketarekin zaude, proiektu gehiago egiten dituzu aldi berean, edo nola... Bai, zoritxarrez, bai. Zoritxarrez edo zorionez. Zoritxarrez, lan egiteko momentuan horrek bizitzeko lan emango bali,
bueno, ez zen gaizki ongo, baina, bueno, zoritxarrez zen gauza gehiago egin behar direlako bizi irauteko, ezta? Baina zorionez bestaldetik, ze, karo, aberatsa da, ez, norberantzako, eta zentzu horretan oso ondo, ez? Bai, badauzkat beste proiektu batzuk, bueno, banabil, adibidez, publiko familiarrentzako ikuskizun pare batekin, bueno, konpainia berdina da, Gorakada konpainia da. Oantxe, aste honetan, bueno, lehengo astean eman zikuten saria ikuskizun honenari feten festivalean, hori Gijón egiten den. Ulisesen bidaia da ikuskizuna. Eta, bueno, mantentzen dugu aurreko ikuskizunare Mobidik, hori ere mantentzen dugu. Ikuskizun hori ere, zorionez, izan zen Maxen finalista izan zen, eta, bueno, hortxe oso ondo funtzionatu duten, bilan izan dira. Gero bestalde, nik badaukat beste bakarrizketa bat, kasuntan dantzerkia da, monologo bat, atxegaren testu bat, eta oso polita da, nik horrekin oso, ez dakit oso berezia da. Eta, harreman oso polita daukat, bai, Bernardorekin eta bai, obra horrekin. Eta gero bestalde, hori dela eta Euskaltzaindiak mendu horrena ospatzen nahi den honetan, Bernardok esan zian, elkarrekin zerbait egingo dugu, ez dakiz, eta bueno, egin dezagun, berak ere etzekien hasieran oso seguru zer egin, eta, hasiera ez dakiz, antzerkitxo bat, eta ez dakiz, azken finin irakurketa bat egiten dugu, irakurketa testu bat, berak irakurtzen du, eta nik nolabait ere laguntzen diot, eta nolabait ere irakurketa dramatizatua deitzen digu, ezta? Eta hortxe gabiltza horrekin ere, eta holako gauzatxukin. Hemen Iruñean izan zineten hori dela... Bai, hori dela... Aste batzuk, hilabete bat ez dakit pasa den? Ez dakit urtarrian ez. Bai, jagon jardunaldietan, ez? Bai, hor egon ziren Euskaltzaindiak olako kongresu bat egin zuen, eta kongresu horren baitan hortxe sartu ginen, eta hortxe egin genuen, baita ere. Orduan, Iruñeko publikoa maite duzu. Bai, gaina duela ez asko ere egon ginen Ulisesekin Antsoainen egon ginen, Antsoaingo antzokian uste dut egon ginela. Eta, bai, eta gaur bertan daukago Mobidik, aurreko ikuskizuna, Orkoionen, arratsaldeko 6etan, inora animatzeko aldin bada. Ongi. Eta nola antolatzen zara, hainbeste gauza astero dituzu ikuskizunak, entseguak eta horrelakoak ere beharrezkoak izango dira, pentsatzen dut? Antzerkian normalean entseguak izaten dira montatu arte, nola baitere. Estrenatzen danean, suposatzen da, enpaketatuta dagoela, eta ensaio gehiago ere ez dira egiten, espaldin bada, hondikin rodaje pixkat hartu arte berriro ere behar dela, ezta? Orduan, gehiago da egutegia antolatu, emanaldien egutegia, eta ensaioena, ez da hain beharrezkoa, esan nahi, antzerkian. Eta norberak ere, bakarrizketetan horrelakoetan, antolatzen du bere moduan, esaten, daukate datorren astean, repaso bat ingo dut, eta hori norbera organizatzea da kontua, ez? Baina da, egutegi hartu eta fetxa bat daukat, lehena etortzen denak bera reserbatzen du. Eta, hola izaten da, normalean horrela funtzionatzen dugu. Libre daukazu egunotan? Begiratu egutegia? Bai, libre daukat, pues jazta. Urrengo etortzen balin bada, eguna eske, okupatuta egongoa. Baina bai, ez da zaila. Egia da, guri asko batu egiten zaizkigula datak, ez? Normalean, ikuskizunak eta horrelako lanak izaten dira udazken eta udaberrir arte. Udazken negu, udaberri. Udaran, normalean ez da programatzen salatan eta horrela ez balima da kaleko antzerkia. Eta orduan hori udara lasaiagoa izaten da guretzat. Askotan pentsatzen zu, pixka bat banandu daiteke, ez ze batzuetan hola biltzen gara, egun batzuetan dana tope, baina ondo. Bueno, errodajea daukazu. Bai, oitzen zara horretan. Eta etorkizunari begira, zenolako xedeak dituzu edo daukazu buruan ezakit martxan jarri, zuk kontatu? Etorkizunari begira, ditu diate proiektu batetik, egiteko beste antzerki bat, euskeraz, ez dakit, oindik itxi gabe dago. Baina honekin jarraituko, hauekin, hobeto esan da jarraituko dugu, emanaldiak aterako dira, eta badauzkagu, Ulisesekin eta egutegia nahiko betea dago. Egia esan, datorren udazkenari begira, eta datorren urterako ere fetxa batzuk badauzkagu.
Eta orduan, honekin jarraituko dugu momentuz, da hori, gero beti ere, fetxak aterako dira, eta horiekin jarraitu, eta, beste proiekturen bat etortzen bali bada, ongi etorri esan da. Kontsultatu dezakegu agenda, hori, obra bakoitzarena eta... Bale, bete, Ulisesena eta Moby Dick ja, Frantzian eta daukagu, hori ere da bestea, hori bai errepasatu behar dugula, ensaiatu behar dugula frantsesez. Egin genuen urte bete eta berriz ere, datorren astean, edo hemen 15 egun eta bueltatu behar dugu. Eta orduan, hori Moby Dick ja geldituta dago nolabait ere hemen estatu mailan, baina Ulises oraindik egurra dauka. Eta hori nola konpainia berdinarena da Gorrakada konpainia. Hor web horrian sartu, Gorrakada konpainiarena, eta horra agertuko dira. Gero monologenak eta hori txipian sartu, txipia kultura, eta txak. Eta, aber Guillermorena, azke Guillermorena deitzen da barkatu. Deklarazion de Guillermo deitzen da, atxagaren testuan oinarrituta nik egiten dudan ikuskizunarena. Eta horrena, ateratzen diren emanaldi gehiago. Ze, aspaldian egin genitu, bat edo bi atera dira, eta baina, hori, poliki-poliki. Hemen Nafarroa aldean sartzen garen, gogo handia dakateta. Ederki, hemen itxaroten egongo gara. Bale, abisatuko dizuet. Primeran, eskerrik asko gurekin egon izanagatik. Eskerrik asko zuei. Eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Hau izan da guztia, mila esker, asteburu ona izan.